Kaixo, kuadria, jakingo zuten bezala, apiriak 23an mundu osoan zehar ospatzen da liburuan eguna, liburuan nazioarteko eguna, irakurtzaletasunan eguna, bai? Eta gaur osteguna denez, irakasleak pentsatu dugu oparitxo bat eskaintzea zuei, bai? Nahi duguna da zuek etxean zareten egun hauetan irakurtzen jarraitzea, lerrotan sartu eta disfrutatzen jarraitzea, eta historia guzti horiek bizitzen jarraitzea. Bai? Beraz, hementxe gaur, guretzat garrantzitsua den ipuin bat, politia den ipuin bat, eta espero dugu zuek ere disfrutatzea ipuin honekin eta zuen superboteria zein den ikertzea. Bai? Superbotereen liburu aparta. Testua Susana Isern. Ilustrazioak Rocío Bonilla. Eta itzulpena Ester López Epelde. Eta orduantxe, itzal bat sumatu zuen atzean. Ikatza bezain iluna. Orban beltza handi bat zuen, zuhaitz baten tamainakoa, baina sugea bezain ieskorra aldi berean. Orduan, atzera bihurtu zen pixkat, eta ikaratu egin dira denak. Begiak zabal-zabal dituzte, ia lahaztuta, eta bihotza kizkurtuta. Hanek, beldurrezko istorio bat kontatzen duenean, ikarak airean jartzen ditu denak. Hanek, humorezko istorio bat kontatzen badu, algara eginarazten die denei. Ezin sinetxizko abentura bat kontatzen duenean, protagonista bera balira bezala bizitzen dute denek. Eta maitasunezkoa bada, unkituta negar egiten dute entzuleek, malkoek inguruan galtzeraino. Bere istorioarekin, hanek beste mundu batzuetara bidaiatzen du, eta berarekin eramaten ditu ingurukoak. Entzuleek, tarte batean, ahaztu egiten dituzte beren kezkak. Haneren superboterea, istorioak kontatzea da. Meloi xerra itxurako ahoa du. Jauzi txikiak eginez biltzen da. Urtsintxen moduan, abesti alai eta divertigarriak abesten dituen bitartean. Jon, kaskabilua baino alaiagoa da. Inguruan dabilenean, bitxiloreak loratu egiten dira, txoriek kantatu egiten dute, eta animalia ikaratienak ere beren etxeetatik ateratzen dira ura ikustera. Jonek betaurreko magikoak ditu, eta betaurreko horiekin edalontzia beti erdibeterek ikusten du. Basamortuko zeharkaldi batean uri gabe geratuz gero, hurrengo dunara arte aurrera jarraitzen du, lehenago edo beranduago oasi bat aurkituko duela uste duelako. Eta ekaitza dakarten laino beltzak badatoz, Jonek euritakoa eta bizikleta hartzen ditu. Pedalei eragin eta eragin, azkenean eguzkiaren argiarekin egingo du topo. Jonen superboterea baikortasuna da. June gauza askoren beldur da. Batzuetan hori ona da, babeste egiten duelako. Beste batzuetan ordea, beldurrak eragotzi egiten dio behar duen eta nahi duena egitera. Orduan, Junek arnasa hartzen du sakon, kemendu egiten da eta ausardiaz zailtasunei aurre egitea erabakitzen du. Txertoa jartzera joan behar badu edo kalean zakur erraldoi batekin topo egiten badu, Junek bihotz hartzen du eta buru egiten dio, begitartea aldatu ere egin gabe. Errusiar mendi batera igo edo izuaren etxe beldurgarrian sartu nahi badu, Junek abenturan pentsatzen du, eta atrakziotara igotzen da zirtizarta. Laino gainean oinez ibiltzearekin amets egiten duenean, Junek soka ikusezin bat lotzen du mendi garaienetako tontor batetik bestera, eta soka gainean ibiltzen da, ekilibrista bihurtuta. Juneren superboterea ausardia da. Zer da hori? Enara boltza bat alda? Ez! Nahiaren musika da. Nahiak biolina jotzen duenean, notak tximinian gore irteten dira. Jirabiraka egan egiten dute txoriak badirudite. Eta non nahi sartzen dira.
Bidean, irribarreak marrazten dituzte aurpegietan, eta besarkada erraldoiak eman, eta masaiak muxuz estaltzen dituzte. Nahiaren superboterea, musika da. Eguraldi txarrari irribarrerik atseginenarekin egiten dio beti ongietorria. Banana azal batekin behaztopa egiten badu, algaraka hasten da. Uso batek hilean oparitxo bat uzten badio, zorte honaren seinale dela pentsatzen du. Lokatzetara eroriz gero, putzuz putzu jauzika ibiltzeko aukera hobezina dela iruditzen zaio. Irati, barre egiteaz gain, barre eginarazten du. Guztiei gustatzen zaizkie haren txisteak, bere hurbil egotea. Kapelan aparteko txantxak eramaten ditu. Baina ororen gainetik, ustekabeko txikiei umorez aurre egiteko ideia bikainak ditu. Iratiren superboterea, umorea da. Haren begiak erloju konpontzaien lupen modukoak dira. Haren belarriak antena parabolikoak. Haren sudurra doitutako radarra da. Eta haren azala formen, neurrien, testuren eta temperaturen detektagailu ahaltsua. Markel, gai da milioi bat inurri beltzen artean zizte egiten duen inurri gorri horietako bat ikusteko. Festarik itzeleneako zalapartan galdutako katu baten kaskabiloa ere entzun dezake. Eta elikagai bat txartuta dagoen, ala ez, erraz antzematen du, saltsa eta guarnizio artean mozorrotuta egonagatik. Markeli inoiz ez dio ezerk ihes egiten. Markelen superboterea arreta da. Maik txaleko bikaina du, ezkutuko sakelak eta itxigailu gordeak dituena. Ibaien ondoa ikusteko prismatikoak, arkakusoak eta pieza txiki-txikiak handituta erakusten dituen lupa bat. Ezkutuko munduetara joateko iparrorratz bat. Lokatza iragazten uzten ez duen kuaderno bat. Ontzi ikusezin bat. Eta pintza saltokariak. Hoiek dira beti soinean eramaten dituen tramankuluetako batzuk. Izan ere, Mairi zera gustatzen zaio gehien. Basoan barneratzea. Espaziontzi edo itxaspeko batean oharkabean sartzea. Eta gauza berri eta harrigarriak aurkitzea. Mairen superboterea jakin mina da. Julenek area erloju bat du. Eta erloju horretako area denborak aurrera egiten ez duen basamortu batekoa da. Agian horregatik da gai behar adina itxaroteko, nahi duen hori lortu arte. Belardia handi batean lau ostoko irusta bat aurkitzea, lurreko zulo batetik satorra burua ateratzen ikustea, edo txokolate beroak mia ez erretzeko temperatura egokia izan arte itxarotea. Julenen superboterea pazientzia da. Ibairen etxean liburu mordoa dago. Ohe gainean, armairuetan, sofetan eta baita garbigailuan ere. Paretak liburutegiz josirik daude, eta hori gutxi balitz bezala, Ibaik sakela handia-handiko arropak erabiltzen ditu, irakurtzen ari den liburuak soinean eraman ahal izateko. Ibaik etengabe irakurtzen du, eta gauza asko dakizki. Aldean norbait duela sentitzen du beti, eta ez da inoiz aspertzen. Berdin du nola, berdin du non. Irakurtzen duen bitartean, magiazko munduetara bidaiatzen du. Pirata ontzi batean, itsasoa zeharkatzen du. Etxe sorginduetan beldurak hartuta ibiltzen da. Eta misterio korapilatsuenak argitzen ditu benetako detektibe bat balitz bezala. Ibairen superboterea irakurtzea da. Dantza egitea, irakurtzea, umorea, sormena, bizkortasuna, matematika, guztiok dugu superbotere bat. Pertsona zoragarri eta berdingabe bihurtzen gaituen aparteko superbotere harrigarri bat dugu. Zein da zurea?